Sarean zearen 16. denboraldia hasteko bidai batera gonbidatu nahi dizuegu. Pasaden programan ekainan komentatu genuen bezala, irudiak eta anekdotak eta egoerak komentatu genituen, baina kasu honetan soinuak birpasatu nahi ditugu gure azken 15 urteetan programa honen historia eta baita ere teknologian gertatu dena laburbiltzen dituzten soinu horiek. Beraz, bidai hau hasiko dugu urrengo orduan. Gomendatzen dizuegu bai bideo formatuan ikusten baduzue programa hau soinuan bakarrik geratzea, bideoa kasu honetan ez da importanteena izango, eta gomendatzen dizuegu gurekin gure kasuan gozaria, baina afaria, askaria nahi duzuena hartzea eta bidai hau astea. Bidai honetan, beti bezala eta hurrengo denboraldi honetan ere, Borja Irbosa izango da nirekin estudian. Arratsaldeon, Borja. Arratsaldeon, Igo. Aurkezpena orain egiten dugu, musika hau, sintonia hau bukatu eta gero, bidaia hasten delako, eta bidaia hasiko dugu lehenengo programatik hasieratik. Beraz, ja, guztiok aurkeztuta eta gonbitea eginda, gure sintonia entzungo dugu, eta bidaia hau hasteragoaz. Bueno, gure entzule gehienek jakingo dutenez, hau izan zen gure lehenengo sintonia, lehenengo 110 programetan, eta historia pasaden programan kontatu genuen, eta badakizue, sarean zehar 2010 urtean hasten da, Euskadi Digitalen, irrati teknologiko batean, bazkenean teknologiaren berriak gure hizkuntzan kontatzeko, euskeraz kontatzeko. Horrekin batera, sintonia bat bilatu behar izan nuen, eta kasu honetan bilaketa esen oso berezia izan. Beste podcast baten sintonia hartu nuen. Ez dauka glamurrik, ez dauka ezer sintonia honen historia. Bai, sintonia bera ondo dau, Robert Pikulevich artista baten Speed Limit abestia da, baina ni ez nuen zuzenean bilatu, beste podcast batetik hartu nuen. Kontatu nahi nuen, urrengo laugarren denboralditik aurrera jarri zenun hasierako sintonia, baita ere beste podcast batetik atera zenuela. Bai? Bai. Eta hori indigo goratzen dut, zu kontatu zenulako. Hori gero kontatuko... Podcast Amerikarra uste dut, hasten zela baita ere abestio... Hori gero kontatuko dugu, sintonia hori ere entzungo dugulako, soinuen bidai honetan. Egia esan da, lehenengo programetan eta lehenengo 3 denboraldietan, soinu asko ez ditugu jarri eta beste asko ez daude, sintonia asko ez genituen erabiltzen, eta gauza batzuk entzun ditugu programa hau prestatzeko, baina ez dute merezi, oso txarrak dira. Lehenengo 3 denboraldiek, pasaden programan komentatzekoa, programa asko, baina
baino kalitate gutxi, eta ja, horri pizkat buelta eman diogu. Egia da, momentu honetan, lehenengo 3 denboraldi horietan, sortu zela gero entzungo dugun, adibidez, Europar Batasunaren berria, baino, bueno, atalak ere izan genituen urte hauetan, baina, bueno, sintonietan egia da esanguratsuena eta ni ere gehien gogoratzen dudana da programa astekoa dela entzuten ari dugun hau. Bueno, eta zein gehiago, ni ez dakidanaz, nik 4. denboraldian hasi nintzen zurekin grabatzen, zeintzu gehiago egongo da bat, gutxienez salbatu duzuna? Bueno, bai, badau jingle bat eta badau sintonia bat, biak entzungo ditugura jarraian. Jinglea, bueno, orain ja erabiltzen ez den teknologia bati erreferentzia egiten dio, eta bestea, duela gutxi berreskuratu dugun atal batena da, beraz, biak entzungo ditugu orain. Sarbian ziar. Lehenengoa komentatu dugun bezala jingle bat zen modem telefonikoaren soinuarekin, hau da internetera konektatzeko lehenengo momentu hoietan telefono lineak normalak, arruntak erabiltzen ziren, eta gainera dei bat egiten, dei telefoniko bat egiten, jingle horrek zeukan lehenengo soinua zen, konexio hori egiten zen momentuan entzuten zen soinua, ordenagailutan, batez ere, modem aparte, digamos, beste aparatu ez zela bazeneukanez, baina ordenagailuan bai entzuten zen soinu hau, eta urte askoz milioika eta milioika pertsona horrela konektatu ginen, ni ere internetera bere garaian. Hori ja, zaharra geratu da, inon ez da teknologia hori erabiltzen, leku batzutan ADSL erabiltzen jarraitzen dute, gehienetan, suntzera transizioa Espainian izan da batek, bezero guztientzako esan nahi nuke, eta subentzioak direla eta hori baita, eta beste lekuetan ADSL eta suntzan hasten dituzten teknologiak erabiltzen dira, baina hori zen jingle horren historia dela, lehenengo 3 urteko, esango nuke jingleik hoberena. Gauza gehiago daude programa honetan, eta askoz hobeagoak, orduan, lehenengo pausu hau izango da, hemendik arrakastaraino. Eta atal hau bideojokoen atala zen. Eta atal hau bideojokoen atala zen. Zergatik ez duzu berreskuratu gaizkarekin erabiltzeko orain? Eske gaizkarekin erabiltzeko erabiltzen du bere programarena, bale? Bere programaren sintonia, gainera pizkat promozioa egiteko. Zentzu hori dauka bere momentuan, egia esan da, ez dugu gogoratzen norekin egin genuen bideojokoen atalau, baino ez ziren asko izan. Egia esan da, atalen kontua, lehenengo programa hoietan bai egon zen presente, baino ja 3. denboraldira sartuta hori guztia desagertu zen, elkarrizketa batzuk egin genituen programa hoietan, baina beste formatu batera, aktualitatean zentratutako formatu batera aldaketa egin genuen. Eta aldaketa hori ere musika bat, sintonia bat izan zuen, gainera, pelikula bat edo bestean entzunda duzuen sintonia hau.
gure entzuleen errespeturako ez dugu pieza originala jarri atzerako kontaketa bat zegoen hemen. Egia da kontzeptua, nahiko ondo zegoela, kontzeptua Mikel Carmona eta bion artean hor landu genuen, baino emaitza, en fin, atzerako kontaketa ez zen oso ondo geratu. Baino egia da ere, ideia bera, hau da, eungarren programatik, euntamar garren programara egitea olako zerbait berezia baita ere elkarrizketa gehiagorekin eta pizkat entzulegoa gure ganatzeko ideia interesgarri izan zen eta bere arrakasta, bere puntu ona izan zuen. Hortik ere, zure kolaborazioa programa honetan. Bai. Eta hortik ere, bigarren atzerako kontaketa egin genuena hamarkadaren zehar, hamargarren denboraldia bukatzera geunden momentuan, kaso honetan erabildi genuen The Final Countdown, European The Final Countdown sintonia. Bai, baina kasu horretan izan zen, azken hamarkada berri ikusteko eta pizkat, hamarkada urte bakoitzeko berri bat hartzeko. Baina, bai, esango nuke, arraroa dirudi edo ez, sarean zearen aldaketa nagusi baten musika izan zela Rocky pelikularena. Bai? Horrela da bizitza. Pizkat, pasaden programan egin genuen birpaso hori egiteko ere gauza asko geratu ziren kanpoan, baina haien artean azken urteetan egin ditugun elkarrizketen artean gauza asko ikusi dut justu oraintxe bertan euskontu deitzen zen gauza bat hori ja desagertu da guztiz eta egia da gure programa ere hemeroteka bezala erabili aldela gauza asko bere garaian 2010eko lehenengo urte hoietan ja ez direla existitzen eta desagertu dira. Beste kasu ere adibidez internet eskola eta internet eguna ekitaldiak egiten zirela hiru probintzietan, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban, hori ja guztiz desagertu da. Internet Euskadi jarraitzen du hortik eta internet eguna ospatzen da nazioartean, baina ja ekitaldi horiek pandemia baino lehen desagertu ziren guztiz pena da, baina horrela izan da baita ere teknologiaren transformazioa gurean. Mundua aldatzen da eta gu baita ere aldatzen gara munduarekin. Hori da, eta aldaketa horrekin behin atzerako kontaketa hori eginda, sintonia berria estrenatu genuen, 3 urtez ere gurekin egon zen sintonia, baina ja puntu ezberdinarekin eta ambientazio guztiz ere ezberdinarekin. Guztiz todo ezberdina dukan sintonia rocketik elektronikara pasatu ginen eta esango nuke ere hau izan zela aukerarik arrakastatsuena. Beste egia da lehengo sintonia zela txarra, baina ja baita ere entzuleak kokatzen du beste kontu batean eta ja badaki edo imagina dezake entzun gabe zeri buruz dijoan programa hau. Kasu askotan
oso komplikatua zen jakitea, eta oso komplikatua da gaur egun ere, ni ja azken ez dakit 2 denboralditan sarrean aipatzen dut teknologiari buruzko programa dela sarean zehar, baino batzutan jorratu ditugun gaiak hortik kanpo egon dira, ia guztiz, batez ere futbolari buruz asko hitz egin dugu, eskubidei buruz, ikusentzunezko eskubidei buruz, baita ere por karentzia edo por guri gustatzen zaizkigun beste gaiak hartuz, konkretuki Borjari futbola eta niri telebista, orduan horretan gaude. Eta bueno, batzutan teknologiak ematen ez zuenean eman behar zuena, horri ere gai horiek jorratu ditugu. Beste kasu batzuetan ere, sarreretan aprobetxatzen genuen eguneko, asteko gaia komentatzeko modu humoristiko batean, sketch batzuk egiten, eta gainera gure buruari buruz ere parodia pizkat egiten. Sketcharena hor egin genuen programa batzutan, batez ere 4., 5., 6. denboraldian, azken boladan ez hainbeste, baino batzuk topatu ditugu oso ondo dela. Bai, nigo goratzen dut etapa hori erotasuna pixka bat sartzen. Okurritzen zitzaiguna hor sartzen genuen zaren. Edo zein bitxikeria berdin zen. Ni sintonia honi kariño asko daukat dela Helix Nebula, Ana Managuchi, bilatu nahi baduzue. Eta elektronika baino... Esan duzu horrela jarraian trabatu gabe, Ana Managuchi. Bai. Goratzen du dalako. Eta elektronika baino gehiago 8 bit uste dut dela musika mota. Bideojoko klasikoen... Bai. Musika mota erabiltzen duela. Eta ni gogoratzen dut nola aldatu genuen asko programa ni sartzerakoan, lehenik eta behin hori hasi genuen sartzen sintoniak berria komentatzeko, uste dut momentu hortar arte bakarrik Europar Batasunaren berria zegoen hori egiten, hasi ginen egiten sketch horiek programa astear, eta hasi ginen, uste dut ja denboraldi batzuta pasata, sarean zehar on the road. Baita ere, estudiotik kanpo ekitaldiak bizitatuz. Hori pasaden programan ikusi genuen, batez ere, horretaz argazkiak dauderako, soinuak baino gehiago argazkiak daude, eta hor berrikusi genuen ze lekutan egon ginean eta bar. Eta hasi ginen programa emititzen Bizkaiatik kanpo. Egia da, lehenengo emisioa izan zen, lehenengo programak izan ziren Euska Digitalen, eta gero ja beste irratietan egon gara, haien artean Siberia FM, adibidez, 3. denboraldian horren, irratio horretan ere emisioa izan genuen, hortik aurrera, Siberia FM jarraitzen dugulako emititzen, eta urte batzuk geroago ere, hori izan zen 2017 edo Bilbo Hiria irratian, beste batzuen artean. Baita ere... Ja, 7. denboralditik aurrera. Urrengo aldaketa ja hasi zen Bilbo Hiriarekin, urrengo etapa hasi ginen. Baita ere, esandakoa. Profesionaltasuna, uste dut, profesionaltasuna kakotxoen artean, etapa nagusienetara heldu ginen beraiekin, hortaz aparte hemen hasi ginen bilatzen gure estiloa. Hau da haurtzaroa, gero nera besaroa, bai. Eta ja 7. aurrera helduak egin gara. Bueno, ni bezala. Gutxi gora bera. Servidor de esto ilustrísima horrela gertatu zait nire ere. Denboraldi hoien, 3 denboraldi, 4., 5. eta 6. denboraldi hoien soinuen artean, berreskuratu dugun lehenengoa, soinu berezi bezala, sketch bat da. Borja, duela zenbat urte ez duzula programa honetan merkatua hitza esaten? Hori modatik pasatu zen. Modan zegoenean sketch hau egin genuen. Inigo? Zer gertatzen da? Zergatik ez dago musikarik?
hasi baino lehen zerbait kontatu behar dizut. Zer gertatzen da, ba? Kokoteraino nagoela merkatuen hitz entzuteaz programa guztietan. Beti berdin, hau programa teknologiko bat dela, ez ekonomikoa? Ez da inbesterako, kontxo. Ez. Hau bukatu da, erabaki bat hartu dut. Zein? Telebistan bezala egingo dugu, soinu zentsuragarria jarriko dut, merkatu hitza esaten duzun bakoitzean. Esaten ari didazu hori legez kontrakoa da. Hori da zentzura. Berdin zait, hemen zuzendaria ni naiz eta erabakiak nik hartzen ditut. Badakizu zer, ideia bat daukat honekin bukatzeko. Zer egingo duzu, ba? Zure zentzura gailua kolapsatu, begira. Egia da, momentu horietan pizkat, komediaren kluban bihurtu ginela, sketch hauek egiten, eta bueno, baita ere gure humore puntu hori jartzen, izan dela baita ere hortik aurrera gure ezaugarria ere, teknologiari buruzko berria komentatzea, baina zeroetasun gutxi ez delako behar, gure berria, komentatzen ditugun berriak edo sektore hau ez delako hainbesterako. Egia da, eta agian urrengo programan pizkat gehiago sakonduko dugu, ja berri teknologikoa komentatzerakoan, bere garrantzia daukala ekonomikoki eta bar, baina azken finean teknologia da. Orduan, ez gara hainbeste kezkatu behar kontu batzuetaz, eta batez ere, momentu hauetan kontatzen ziren edo gertatzen ari ziren kontuetaz Espainian eta nazioartean teknologiaren arloan. Hartu dut ere, honen atzean komediaren klubaren sintonia, baita ere momentu honetatik datorrela zatikizun digitala eta abar, alderdi popularraren gobernuarekin, haiek ere aldaketa batzuk eta rekule batzuk ere egin izan behar zutelako lurreko telebista digitalaren dividendoak eta bar egiterakoan. Orduan, baita ere komediaren kluba izan genuen horretan askotan zelako, ikusi ze egiten ari zuten, ze zentzugabe keriak egiten ari zituzten, pizkat barre pare bat botatzeko. Guztia esan Inigo, eta zu nahiko gustoko zenuela sintonia hori. Hombre, demostrazioa egin aldizut nahi baduzu, komediaren kluba nola aprobetxa leiken, zuzenean momentu honetan prestatu gabe, baina uste dut demostratu dela azken programa. Hau txezazu denbora aldi honetarako. Ez. Komediaren kluba! Gaur 15 urteko berrikuspena. Gaizki geratu da. Gaizki geratu zait, bai. Inigo, gustatzen zaio txotxoloa egitea musika honekin. Barkatu beharko dizu. Ez daukat praktika nahikorik hau egiteko. Egia da. Perdone las molestias. En fin. Hildo honetan ere beste sketch batzuk dauzkagu, eta gainera momentu honetan baita ere egunerokotasunean dagoen edo aktualitatean dagoen kontu batekin, momentu honetan Windows 10 eta maikaren kontua dago hortik, baina bere garaian 2016 17 hildo horretan Windows 10ekin izan genuen tantza zikliko bat da, Inigo. Bai. Behin eta berriro errepikatzen da. Bai, zorionez, Windows 10 bai basela, sistema eragile pizkat pena merezi zuena sendoa, eta merezi zuena instalatzea, ez Windows 11 bezala. Horri buruz ere sketch bat egin genuen, nola ez? Bai, kaixo, nor da? Baimendu nazazu ekitea. Oraindik ez duzu ikusten? Windows 10 atera da eta Windows 7 edo 8.1 badaukazu, doainik instalatu dezakezu. Windows 10 ekartzen du Cortana, Microsoft Edge eta aplikazioa jeisteko denda berria. Zure ordenagailuan jadanik jeitzita dago eta zure ordenagailu zaharra ekartzen baduzu dirua ematen dizugu. Hau da Microsoftek egin duen eskaintzarik handiena. Borja?
Ez naiz, Borja, Satjana dela naiz. Euskaraz hitz egiten? Bai, euskara badakit, indi hizkuntzarekin antzekotasuna dauka. Borjaren ahotsarekin? Kasualitatea. Eta bere telefonoarekin? Bueno, saiatu beharko naiz bihar berriro. Europar Batasunaren berria. Sarean zehar. Kasu honetan ez da Europar Batasunaren berri bat kontatzeko, baizik eta, bueno, baita ere kokatzeko sintonia hau, eta, aipatzeko zein zen bere sortzailea. Baina hori baino lehen, gauza bat esan behar dut, oso serio, eta seriotasun askoz gainera, oso serio, baga la redundancia, nabaritzen zaigu, niri nabaritzen zait, ahots aldaketa batez ere, baina baita ere nabaritzen dut, gaur egun egingo ez nituen gauza batzuk, adibidez, hau da duela 10 urtekoa, 10 urtekoa, gaur egun ez nuke jarriko euskera eta india antzekoak direla, jo que se, referentzia hori ez delako behar sketch hau ondo ulertzeko. Ez pentsa, nik ikusi nuen euskaltegi baten promozioa non txinatarrarekin alderatzen zuten, ja. Ateratzen zuten hainbat berba jartzen dituzten hor paretan, eta jartzen zuten euskera txinatarra bezala entzuten duzu, gurekin ikasi euskera. Ja. Eta pentsatzen baduzu, txinatarra, korearra edo horrelako zerbait hitz batzuk esaterakoan, pentsatzen duzu. Antzekotasuna dauka. Antzekotasuna dauka. Agian indi hizkuntzarekin esain beste, ez dakit. Eta japonierarekin bereziki, japonierarekin, bere momentuan begiratu nuen kontu bat delako, egia da, egitura gramatikala bai dela, oso antzekoa. Baina, baita ere kontuz izan behar dugu, ze momentuan usten dugun umorea arrasistakeriak esateko. Orduan, kontu handiz. Bai euskaltegi honetarako, bai guretzako ere, kontu handiz tratatu behar dira gauza batzuk. En fin, Europar Batasunaren berria, beren garaian komentatutakoa, sortu zen momentu batean, garai batean non Europaren eragina nahiko potentea zen merkatu teknologikoan, batez ere Europakoan, eta horretaz aparte, berrien atala pizkat potoltzeko ondo zetorren. Eta hortik, claro, berez egia da Europako himnoa printzipioz musika klasikoa dela eta erabili daitekela arazo barik, baino baita ere nahi nuen beste sintonia guztiekin pizkat bat egitea. Eta horregatik, entzuten ari dugun bertsioa dela Ned Barner, Ibon Morazak egindako bertsioa 8 bit estilo horretan, programa guztietan jarri duguna garai horretatik ona, Europar biburu zerbait esan behar denean, hor dago sintonia hau, eta baita ere, programa hau erabiltzea, eskertzeko Ned Barnerri sintonia hau egitea, programako beste sintonia guztiekin oso ondo datorrelako hori, pizkat dinamizatzeko programa. Esan dezakegu dela sintoniarik zaharrena eta gehien iraunduena, egon da 15 denboraldietan edo guztietan. 15 ez, baina guztut hau dela 2014koa. Orduan, hori, 10 urte baino gehiago. Bertsio hau ez, baina lehenengo bertsioarekin eta atala bera ziurrenik 2011tik, baina ez dut topatu zein izan zen lehenengo programa. Ez guztiak, baina ia guztiak. Baina gainera lehenengo sintonia, lehenengo separadorea Europar Batasunaren berrirako zen, ni oso serio musikari gabe esaten Europar Batasunaren berria. Non topatu leiken hori, pues ez dakit, 20. programan ideiarik ez. Dena den, hori egia da, musika
hau bere toke ematen diola. Musika hau bukatzen entzungo dugu eta beste abesti bat ere entzungo dugu orain. Together we will go away. Together we will live someday. Together your hand in my hands. Together we will make our plans. Together we will fly so high. Together tell all our friends goodbye. Together we will start life new. Together this is what we'll do. Kanta honek nola dirauen badakizu, gure denboraldi berria itxaroten ari zara. Sarean zehar, laster zure irratian. Ai, amigo. Zu karaokean irabasteko bai, baina ni ez nao, bere garaian ez nengoen, eta orain ere ez, egia esan da. Go West, ja komentatu genuen pasaden programan nondik zetorren, eta bar, eta generoren historia, eta uste dut aipatu genuela ere podcast hori egin dutela duela gutxi bere historia birpasatzen eta bar, eta gainera, hori, momentu oso celebretarako eman zuen promo hau eredu hartuta, egia da promo hori erabili genula, hori, pizkatu urrengo denboraldia aurreratzeko, baina gero azkenean ez genuen urteko promo bezala erabili, baina egia da ere, justo uda horretan zegoen, pilpilan zegoen kontua hartu genuen, pero como toro desbokau, eta horra igo ginean hildo aprobetxatzeko. Memoria egiten nigo goratzen dut denboraldiaren lehenengo programa hasi genuen kantatzen akapela sintonia hau, eta hori egin genuen gainera lehenengo Araba Encounterrean programa horretan grabatu genuen la entrevista Pelimanta, Sabinorekin. Eta gainera zuzenean izango zen. Bai. Ez du gogoratzen zei programa, ze zenbaki ja hori gehiagidan nietzako, baina ni bai gogoratzen dut nola hasi zen denboraldi hori, eta hasi genuen iradieраrenan Gasteizen Araba Encounter horrekin, eta programa hasten sintonia barik. Akapela kantatzen Go West. Programa, justo esan duzuna, egia bada, hemen daukat programa, eta erreproduzituko, hau ez neukan prestatuta. A ber, egin du kolumpiada, gian ez da horrela. Bueno, sarean zehar, 161, hau hemen daukat aurrean, eta play emango diot, zuzenean. Presaude? Bai. Bat. Zer da hau? Together we will go away. Bai, arrazoia zeneuka, baina ez gaude karaokerako. Eta hori zuzenean egin eduen iradienarenan Araba Encounter batean, eta programa horretan ez banago oker, bukatu genuen programa elkarrizketa egiten Sabinorekin. Together tell all the friends goodbye. Together hau ez da... Esango nuke hau faltzeatu genula. Osea, akustiko... Sarean zehar, bueltan da. Eta etxetik buenas noches, esaten Euskal Encounterreko laguntzaile bat. Esango nuke hori faltzeatu genula. Lehenengo... Playback egin genuen. Grabatuta zegoen, orduan ez genuen zuzenean kantatu, baizik eta sartu genuen pista hori, eta
promoren erdian ja moztu genuen zuk hori esateko. Claro, musika sartzeko eta hori farsante batu gara. Osea, faltzeatu, baino faltzeatu, ondo faltzeatuta. Kalitatea baita ere nabarmendu behar da. Bai. Produkzioaren kalitatea. Musikari guztiek bezala arraskazta pizka bat lortzen dugunean, pizka bat egin behar dugu gaur deitzen dena ja lip-sync. Bueno, playback. Beti danik playback deitu dena. Gaur deitzen diote lip-sync, ez dakit zer. Programa bat dagoelako hortik deitzen dena lip-sync battle, baino ideiarik ez. Garai honetan ere, Espainian batez ere estatu batuetatik etorrita agertu zen fenomeno komertzial bat, merkatuen fenomeno bat deitzen dena Black Friday, ezagutzen duguna, eta kontu horrekin ere txantxa bat baino gehiago egin genituen denboraldi horietan. Egunon, Black Fridayan gaude, momentu oso garrantzitsua, denek beherapen izurgarriak egiten dituzte eta jendea korrika eta presaka doa beren gabonetako erosketak egitera. Guk, hobetu lertzeko fenomeno hau, gure kidea Borja bidali dugu merkataritzagune batera, ateak irekitzen duen momentua kontatzeko zuzenean. Borja? Ba, Inigo, horrela da. Momentu honetan megaparkeko puntu batean nago ateen aurrean, itxaroten. Kanpoan jende asko dago, sartzeko eta... Zer da hori, Borja? Heldu da momentua, ateak ireki dituzte? Bai, hori da, momentu honetan jende asko sartzen ari da. Hau estampida bat dirudi. Eta gure posiziora mugitzen ari dira oso azkar. Ni ez naiz leloa! Borja, entzuten nauzu, ondo zaude? Zerbait esan, mesedez. Bai. Beno kontaidazu, nola dago egoera? Telebista bat erosi behar dut, oso merkea dago. Zer gertatzen ari da? Mugikor bat erosi behar dut, eta ordenagailu bat, eta askailu bat ere, hau ezin hobea. Black Friday. Whoa, Black Betty, bam-a-lam, whoa, Black Betty, bam-a-lam, Black Betty had a child, bam-a-lam, the damn thing gone wild, bam-a-lam, she said a word not of mine, bam-a-lam, the damn thing gone blind, bam-a-lam, I said, oh, Black Betty, bam-a-lam, whoa, Black Betty, bam-a-lam. Entzun da justu momentu honetan gure sintonien trampa klasikoren bat dela estribia jartzea eta gero hasiera berriz pizkat luzatzeko. Claro, estribiatik hasten badugu, abesti honi minutu terdi geratuko zitzaion eta, birpaso hori egiten genuen Black Fridayan eskuragarri zeuden eskaintzen birpasoa. Bai. Kasu batutan lau eta bost baino gehiago ez ziren egia esan da. Kasu batutan aurreratzeko eta beste kasu batutan kontatzeko ze zegoen eskaintzan. Zentzu gabeko eta beste kasu batzutan kritikatzeko. Kasu honetan azkenengoan sintonia, horrelako sintonia bat egin genuen azkenengoan, gogoratzen dut kritika egin genula el capitalismo y la mierda. Bai. Eta esketx honetan ez dugu marka konkreturik esaten, baina bai aipatzen dugu Mikel Carmonaren zoragarriarekin horra gertzen da lelo bat, publizitario, bai, hori da. Orduan, guztio jakin dezakegu nori buruz hitz egiten ari garen. Bai, azkenean, hori, bere momentuan kontu berri bezala agertu zen, batez teknologiaren arloan, ja zentzugabeko bihurtu dena, ja Black Friday delako, Black Month, Black Trimester, Black Urtea, jo que se, Black guztia. Black guztia. Baina egia da ere, bilatzea, ariketa hori egitea, bilatzea abestiren bat,
black hitzarekin urtero esketxau egiteko nahiko ariketa kuriosoa zela. Bueno, gaur egun ja ez da hain zaila, bilatzaileak eta musikaren datu baseak hobetu direlako asko, orduan lista bat ateratzea gaur egun ja uste dute ChatGPTrekin izango zela nahiko arrasa, baina 2015-16 fenomeno hau hasi zen momentuan, pizka bat memoriarekin atera behar genuen furor programa balitz bezala. Beste referentzia superviejuna. Furor inoiz ez dugu egin, baina pasapalabra. Furor egin genuen. Furor da oso viejuno. Bai, eta gainera furor egiteko behar da 2 pertsona baino gehiago. Baita ere. Orduan, baina pasapalabra bai esketxen batean egin genuen. Urrengoa, bueno, 2016-17 urte hoietan, promoak ere egiten genituen irratietan jartzeko eta gure asteroko emisioa promozionatzeko. Aurten ere promoa egingo dugu, ideia bat ja badaukat nahiko argi, baina ez da horrelako sekulako promoa izango bere momentuan urte hauetan egiten genuen bezala. Gure artxibotik zuzenean ekarritako promo bat eta gainera remasterizatu duguna 2017koa da. Claro, 2017an pelikula oso famatu batean ze gertatzen zen. 1985etik ona 2017ra etortzen zirela, ezta? Uste dut dela 2015era, baina bueno. 2015era. Bai. Orduan, zergatik egin genuen hau 2017an. Nahi noelako. Zuna izen nulako. Bai. Vale. Eta Bilbao Web Fest horretan 2015an izan zen? Bai. Datak nahaztuta. Gaina urria, ez dakitu egoratzen, urrian izan zen. Eta 2015ko urrian izan zen, uste dut. Bueno, eta 2 urte geroago, orduan bai, gure urteko promoa pelikula horri buruz izan zen. Etorkizuna hemen dago, zatoz gurekin astero biharko mundua ezagutzera, aparatu, tresna eta inbentzio berriak, liluragarriak, imaginatu ezinak. Borja, berriro ere, esan dizute realitate virtuala ez daukala etorkizunik. Bueno, hori zuk esaten duzu, ni betaurreko batzuk erosi ditu jadanik. Bai, karbor batzu. Bueno, utzta zazu bakean. Egunerapen guztiak esateko, eta realitate virtuala, astero egongo gara gure DeLoreanarekin. Nasmai bat dela. Ez zara inoiz nekatzen. Horrela da, omenaldia egin genion Back to the Future pelikulari promo honetan, eta, bueno, nahiko ondo geratu zitzaigun. Egia da ere, egunerokotasunean jarraitzen den kontua dela, bueno, azkenean, realitate virtualarena ez da inbesterako izan. Bueno, ez da inbesterako izan. Baina etorkizunean badago. Etorkizunean badago, bai, ADSL baita, baina ez da etorkizuna. Eta momentu honetan ere etorkizunera begira, ziurrenik ezagutuko duzuen musika bat erabili genuen, ni pertsonalki gogoratzen ez nuen atal bat egiteko. Asteko zaplastekoa. A ber, ze gertatu da, hemen, hau tituloraren sintonia da, Borja, hau da gure titulol propia, osea, zergatik tituloraren sintonia erabili gerun beste gauza baterako, eta deitzen da asteko zaplastekoa. Hau titulol egin baino lehen ni asmatu nuen atal bat izan zen, tituloraren pizka bat ideia berberarekin, naiz eta titulori kritiko izateko asmo gehiago zeukan. Hau da, berri tontakeri bat ateratzea, baina tontakeria en plan kasetari honek ez daki zer esaten duena, hau da, hau ez da egia, hau gehiagirako da, horrelako bat, bai, eta 2 programa edo 3 programa pasata gero, ikusi nuen ez zeudela hainbeste berririk mamitzurik hemen asteko atal bat ateratzeko.
eta sintonia hau birziklatu genuen pare bat denboraldi eta gero, hasi genuenean titulorekin, hor bai ikusi nuelako, bitxikeriak zeudela, eta gainera horrelako gaur egun mantentzen dugun sistemarekin, ni bakarrik dakit ze berria den, eta ni zure harridura bilatzen dut. Bai. Gainera, baita ere, ideia honen pizka bat puntua eskerrak eman behar diogu en caso de que el mundo se desintegre egiten duten pertsonak hemen egon zirenean, eta el vasco cabreado, zuri... Atal hori, en fin. Zuri begira egin zutenean. Bizitza laburra izan zuen. Hortik, bai, bizitza laburra izan zuen, baina hori baita ere eskertu nahi dio, zeren ni pizka bat atera nuen nire kontzeptu, azken kontzeptua, gaur egungo titulorera, titularen bukatzeko. Hau da, titulolaren helburua benetan ez da barrea bilatzea, da nire aserrea sortzea. Batzutan bai. Batzutan barrea, batzutan harridura, beste batzutan aserrea, hori ja, abariko handiago bat ematen dit niri eduki gehiago ekartzeko, eta tituloraren programa bakoitzeko edo hiru programa, baina ezke kasu honetan bizpa hiru aurkitu nituen denboraldi osoan, eta hori niretzako ez zeukan zentzorik. Egia da ere, azteko zaplasteko hau berziklatu aldugula, kasu oso konkretu baterako, zenbat aldiz irakurri duzu, Borja, xatakan konkretuki, Mexiko iriko ze matrikula sartu aldiren zentroan eta zintzuk ez. Baina horretarako baita ere, beste sintoni berri bat hasi nintzen ekartzen pasaden denboraldian, izan dira anti-clickbait. Baita ere zuen arrakastan dirik izan. Egia da, uste dut gure tonorako hobe datorrela hori, harridura edo barrea bilatzea aserrea baino. Aserrean ez gara oso ondon burgiltzen. Horregatik, oso seriotasun gutxiz hartzen dugu. Azkenean nik uste dut tituloloa oreka aurkitzen duela anti-clickbait, azteko zaplasteko edo el vasco cabreado hori guztia, idei hori guztien artean oreka lortzen du. Eta baita ere berreskuratu izan nahi dugu, denbora hoien, urte hoien, niretzat promorik, landuena esango nuke, ordu asko eman nituen promo hau, hori ikusten ze egin alzitzaion doitzen, nola jarri ahotsa, musika, efektuak, eta horretatik sortu zen, historio pizka bat jartzeko, Iñigori ez zaio gustatzen editatzen. Ez, baina sekula ez. Egia da, 2018ko urtekoa dela, eta momentu horretan soinuko zikloa justu bukatu berrian eukala, orduan ezagutza guzti horrekin aplikatzea gure promo baterako ariketa bezala, nire ariketa pertsonal bezala oso ondo egon zen, baina egia da gero eta edizio gutxiago, mesedez, hobeto. Baita ere hori urteekin aldatu da, nire denbora librearekin ere, eta baina egia da ere ideia batetik ez dela berez originala, Coca-Colak egin zuen bere momentuan, baina ideia bera oso ondo egituratuta dauena eta oso errez dela errepikatzea gaizki, gu lortu genuen, uste dut lortu genula, ondo errepikatzea eta gure puntu hori, teknologia eta humorearen puntua jartzea, eta hori, niretzat, nire gustatzen zaidan, promorik bereziena esango nuke dela entzungo dugu. Gainera esan behar du, gu handicap handi bat daukagula parodia hauek egiterakoan, ez daukagula irudirik. Hau da, gu bakarrik soinuarekin parodiatu behar dugu zuk ezagutzen dituzun publizitate spot bat. Eta hor kalitatea oberena posible izatea funtsezkoa da.
Eta horretan ere, bueno, fijatzen bazarete efektuen progresioa eta bar hori ere lantzen saiatzen du. Gauza gehiago komentatu alditugu promo honi buruz, baina uste dut berena dela entzutea 2018ko promoa, orain txalo bero bat nahi dugulako. Orain txalo bero bat eman nahi dugu. Txalo bero bat leku publikoetan bere mugikorra isilik mantentzen duenari. WhatsAppeko taldeetan erantzuteko botoia erabiltzen duenari txalo bero bat ere. Bere mugikor berriaren ezaugarri guztiak azaltzen ez dizuenari txalo beroa. Baitere haien ordenagailuan Windows ezabatu eta Linux instalatu zutenei hori da. Txalo bero bat crowdfundingaren diruarekin bere proiektua bukatu duen ausartari. Eta bere auzokideekin wifiaren pasaitza partekatu duen adizkideari hori bai da auzokidetza. Eta azkenik guztiok zutik txalotzeko sarean zearen 8 denboraldiak entzun dituzten pertsona guztiei eta 9. itxaroten ari direnei ere. Txalo bero bat! Bata bestearekin lotuta, bueno, egia da, hori, txaloaren kontua hildo hori jartzen zuela 9. denboraldi horretarako, ja 16 daramatzagu, 16. da hasten ari dugun hau, eta, bueno, agian komentatu dugun edo itzein dugun kontu errepikatuena izan dela Euskaltel. Ni jarraitzen dut esaten, hori, iragarki bat egon zela Euskaltelekoa musika honekin guztiok esaten duzu ezetz, Euskaltel ez du inoiz baiezkoa esan, mesedes @Euskaltel, konfirmatu nire teoria, ni gogoratzen dut iragarki hori, baino egia da ere Euskalteli buruz asko hitz egin dugula, bertako enpresarik importanteena zelako bere garaian, orain Masorantz Frankenstein horren eskuetan, baina bueno, dirudienez ere fundazioari eta beste ekimen batzuei buelta bat eman diote azken urtean, eta espero dugu hori, bertoko implantazio hori eta ikuspuntu hori ez galtzea, nondik doan enpresa, hori, hemen azkenean euskaraz egindako programa batean ere Euskadin gertatzen dena jorratzen dugulako interes handiarekin gainera. Bueno, eta ja zer geratzen da bukatzeko, Inigo. Azkenengo urteetan ez ditugu atera inbeste sintonia berririk. Ez ditugu inbeste sintoniarik egin, baina egia da egin dugun bakarra, edo, bueno, bakarra, ez da bakarra, baina egin ditugun artean polemikoarena izan dela, orain... Zuk esan duzu Saldiana dela eta Indi eta euskera hitz egiten zela polemikoa, baina... En fin, estabai da, baita ere pasaren programan izan genuen, baina jarriko dut bere bertsio kakotxen artean originalenean, Tximinoak esan du erretiratu genuen atalaren sintonia hau. Txistea ezagutzen duzue, Los Simpson ikusi duzuelako, hori, inbertsioa egiterakoan Homerrek esaten du, arriskuak badakit zeintzuk diren, we're in the money, dirua daukagu, oso ondo, kripto txamponekin eta bar, printzipio berdina aplika leike. Kripto txamponetan inbertituko dugu, zein da arriskua, we're in the money, hori. Txistea baino egia da, eta ni defendatzen jarraituko dut posizio hau lotzea tipo ero batekin Sudafrikarra konkretuki, ez dela oso ondo geratzen. Baina esan behar dugu. Tximinoa kontzeptuarekin lotzea hori. Tximinoa ez da Elon Musk. Ja, baina ez da... Tximinoa da Elon Muski esan diona zer egin behar du.
Homer Simpson bezala, esaten zuen, tximinoak esan du, emaio zu botoiari, Elon Musken kasuan, tximinoak esan du, Twitter eros dezagun. Baina, Borja, importantea da ze egiten dugun, baina baita ere ze itxura daukan, eta itxura raroa badauka, agian merezi du limite bat jartzea honi. Esplikatu dezakegu nola funtzionatzen. Programa bakoitzan. Behar den bezala, baina espero dut ez programa bakoitzean. Egia da, Elon Musken irudia azken urtean batez ere se pudrió por completo. Bere ekimen politikoarekin, bai bere erlazioan Donald Trumpekin, bai bere negozioekin ere, momentu honetan, ekonomikoki kutsatu edo business modelo horren itxura zeukana ja ez dauka, eta hortaz aparte Teslaren salmentak ere bera jundira, gauza asko gertatu dira hor azken urtean, baita berezik ez ditugunak jorratu azkenean, teknologiari buruz baino gaur egun Teslak sortzen ari duen teknologia, Tesla konkretuki, ez da batez ere berezia, eta SpaceX egiten ari duen teknologia ere, baita ere Europa mailan erreplikatzen ari dute, orduan, hor geratu da bere importantzia gure sektorean. Eta honekin, polemika pixka batekin, bukatzen da birpaso sonoro hau, azken 15 urteetan erabili ditugun eta sortu ditugun soinuak birpasatuz, geratzen zaigu, agurtzea, baita ere, gure soinuekin. Sarean zehar Creative Commons aitortu ez komertziala 4.0 nazioarteko lizentziarekin banatzen da. Gurekin harremanetan jarri nahi baduzu email bidez egin dezakezu, info@sareanzehar.eus helbidean. Entzun gure programak irubebikoitza.sareanzehar.eus webgunean, baita iVoox, Spotify eta Apple Podcast plataformetan ere. Podcast proiektu berri bati ekiteko bultzada behar baduzu edo jadanik martxan duzun saioa urrengo mailara eraman nahi baduzu, eman izena Tracking Bilbaoko 4. podcast lehiaketan. Grabatu zure ideia gehienez 20 minutuko audio edo bideo batean, eta irabazlea bazara zure proiektua bultzatzen lagunduko dizugu. Mentoria eta prestakuntza esklusiboekin eta 1.000 euroko sariarekin. Informazio gehiago trackingbilbao.com webgunean. Tracking Bilbao eta Euskal Poz elkarlanean antolatuta. Hasi dugun bezala bukatzen dugu denboraldi honetako sintoniarekin, hasierakoa, bukatzekoa berdin-berdinak jarraituko dute gure programari egitura hau emateko. Programa hau dela 401 programa, pizkat berrikuspen honetan egin dugu, baita ere azken egunetan konkretuki irailaren 15ean bete direlako 15 urte sarean zehar hasi genuenetik, eta ospakizun horretan ere gure soinuak birpasatu nahi genituen. Urrengo programa baita ere birpasokoa izango da, baina kasu honetan udaren birpasokoa, jakiteko eta pizkat aztertzeko ze gertatu den teknologiaren arloan azken 2 hilabete hauetan, eta horretan beti bezala Borja Arbosa egongo da, espero dute egotea gurekin teknologiari buruz hitz egiteko, berriz ere denboraldi honetan ere. Eskerrik asko Borja, eta hurrengora arte. Eskerrik asko Inigo eta entzule guztioi, hurrengo programan arte. Eta baita ere eskerrak eman behar dugu beti bezala, Mikel Carmoneri berrikuspen teknikoan egon delako, eta programaren emisio egiten duten programa honen emisioa erratietan egiten duten posible, ez daukat ze orden bilatzen ari dut, programa honen emisioa posible egiten duten lantaldeei
eskerrak eman nahi diegu ere, ekoizpen eta teknikari lantaldei, hori erratietan misio hau posible egiten dutelako. Esan bezala gure hurrengo programa, 2 aste barru, bitartean, eskerrik asko saioa entzuteagatik, eta hurrengo arte, agur!